Bueno, utzi da zuen lehenengo eta behin aldaketa bat egiten lehenengo diapositiban. Erabilera Ulibarrien helburu, Iñaki Artola Meti badago. Horrela, hobeto, ezta? Ia, hasiko gara. Bueno, nik, Garbiñek esan bezala, nik azalduko dizuet apur bet nire ikastatzeko esperientzia, bai? Ni izan naiz Arrigorriaga DBH-ko, Arrigorriaga Institutuko irakaslea eta Euskara arduraduna 7 ikasturte, okerrespanago. Eta hor besteak beste tokatu izan zait branka betetzea eta bar, ez? Orduen, bueno, gure garaian institutuan esan gendu, branka datu hauekin zer egin, ez? Apurbet zuek ere, segurazki orain momentu honetan buruan ibiliko zuen ideia berbera, ez? Baliteke nik hemen orain azalduko dana, zu eta ikastetxe askotan ere egin izana, edo hau baino gehiago. Egia esan, ez da beste munduko esperientzia bat. Agian bai izan zen aitzindaria, agian hau egin gendun lehenengo urtean, 2005an, oraindik ere branka nahiko gaztea zan eta konparaketak eta ez ziren egiten. Baina gaur egun ja 2013 urtean agian zuen ikastetxeako batzutan, segurazki egingo duzue hau edo gehiago, baina bueno, adibide moduan, adibide bat, Arrigorriaga BH-ko adibidea. Bueno, branka hause da, ez da erregla bat azken finean. Neurtzeko tresna bat da, zuen ikastetxeko euskara egoera neurtzeko tresna bat. 4 urterik behin egin behar duzuena. Neurketa tresnak importantea dira, bizitzako beste arlo askotan oso ohituta gaude, ezta? Langabeziaren datuak ehunekoetan ematen dizkigute eta hor dezima batek gora egin dauen edo bera egin dauen oso importantea da, bai? Edo odol analiziak, bai? Ez gara konformatzen medikoak esaten badiko, bueno, kolesterola, bueno, hortxe, zen bat daukat. Eta hori aurreko analizia baino handiagoa da, hobeto, bai. Bueno, eremu honetan ere, nik uste ohitu behar garela, neurtu inbehar direla gauzak, eta alba da zenbakiz neurtu, bai. Eta brankak, bueno, aukera hau eman egiten digu, bai. Bestela, balorazio subjektiboetan geratzen gara, ez? Ume hauek, gero eta gutxi egiten dute euskaraz, eske, seguru zaude? Bai, eta zenbat gutxiago. Bueno, horretarako gu daukagu branka. Branka deitzen diogu, baina egia esan, ez da bere izen osoa, Bakizu zein den izen osoa? Ikaragarria da. Elore? Aplikazio informatikoan izena da, hause, neurkareletik hizkuntza egoeraren popatik brankara, bai? Lehenengo irakurri nuenean, zer da, bueno, ez, baina egia da, honek baduela bere zentzua, ez, neurketak lagundu behar digu, bestela ez du ezertarako balio, neurketak lagundu behar digu egoera hobetzen, gure ikastetxeko euskaren egoera hobetzen, bai? Bestela, hobeto ez egitea. Hau zen lehenengo branka, zuetako batzuk agoela izagutuko duzue, veteranoak izan behar duzu, Hasieran branka ez zegoen hor godeian interneten, hasieran zen CD bat, eta CD-a instalatu behar zen ordenadorean, eta barez. Bueno, gauzak aldatu dira. Eta disketea lehenago. Eta lehenago disketeak, bai. Bueno, to eta no, horre izenaren tamaina, bai? Bai, bueno, esanguratsua da, zer izan nahi duen, bai? Bueno, ikastetxean euskararen egoera ezagutzeko datu bilketa da branka. Egingo dugu harin sartu urten bat ulibarri.infora. Nahi badu. Bai, bueno. Branka bat erakutsiko dizu eta Arrigorriaga BH-ko branka. Onaino heldu zarete, ez da? Edo oraindik ez duzu ezabaldu hau. Bai, ez da? Bueno, bestela... Bueno, hainbat atal daude eta atal hauetako bakoitzan zuek datuak sartu behar dituzue. Azken finean branka da nolabait datu bilketarako zaku bat, bai? Zuek datuak sartu eta gero emaitza batzuk ematen ditu, bai? Azkenean, hau 2009koa dela uste dut, orduen, beteta dago eta emaitz batzuk daude. Hau da,
zuek emetik abendura egin beharko zuen pausua. Zaku hau bete, datuz bete. Besterik, ez gara sartuko gehiago. Bueno. Datu bilketa da brankazkin finean, baina datu bilketa potentea. Segurazki batzuek ja dagoeneko kontrutu zarete, batez ere euskara arduradunentzat, zuentzat, lana izango dala, bai? Batez ere zuentzat, baina espero dezagunez bakari zuentzat, aia implikatzen den ikasatzeko jendia, bai? Horrelako zeo zer izan daiteke, bale? Edo horrelako zeo zer, bai? Orduen, merezi dau, hau dautu bilketa hau guztia, bai? Eta zuetako askok beti izaten duzu ez, jo, bai? A ber, nahikoa dekogoia ikasleak, lan asko ematen dute ikasleak, gurasoak, jo, gainera burokrazia lan hauek egin behar dugu, bai? Merezi dau. Bueno, nire ustez bai, nik institutuan eukindako esperientzia gaitik nik uste dut merezi dauela, bai? Merezi dauela, baina beti zerbaiterako balio izatekotan, beti etekin bat ateratzen badiogu, bai? Ez daitela bakarrik soilik branka lau urteri behin derrigorrez egin behar dugun gauza bat, gero eskatuko digutena programa jarraitzeko eta ez dakiz zer. Bueno, hori ere bada, hori egin behar duzue, baina gutxienez etekina eta dezaiogun, ezta? Bueno, eta orduan adibidetxo bat ipiniko dizuet. Arrigorriaga institutuan, zer egin genuen azkenengo 3 neurketekin. Gainetik, Bueno, berrio sartuko naz apurtxo baten erakusteko, hau da, lehen esan bezala, Arrigorriagak 2009an egin zuen azterketa, bakizue, eskola kontseiluan, datu hau sartu behar direla, bai? Datu bilketa bat da, eta datu bilketa horren ondorioz, emaitza batzuk agertzen dira, bai? Grafikoak, erabilera indize batzuk, ezagutza indize batzuk, bai? Hau da, aplikazioak ematen duena. Hau guztiok lortuko duzue. Zer gertatzen da? Arrigorriagan, ikusi dugu, ezta? Brankak emaitza batzuk ematen ditu, eta grafikoki ere bai, hau da, grafiko hietako bat. Hau guztiok izango duzue web horrian. Baina, Arrigorriagan joan ginen apur bat arago. Ez asko, egia esan, ez genuen egin holan estatistika, ikerketan dirik, baina funtsean egin genuen izan zen 3 neurketak alderatu. 2000ko neurketa, 2005ko neurketa eta 2009ko neurketak, konparatu. Baina konparatu grafikoki. Nik uste dut hori importantea dela. Gero, datu horiek azaldu behar badizkiegu, ez dakin hori, grafikoki azaltzea, nik uste dut importantea dela, zenbakiz betetako taulak eroaten badoguz, akabo. Orduan hori izan zen apurretan hemen egin genuen alegina, grafiko batzuk egitea. Eta gero grafiko horiek daukaten informazioa zabaldu. Eta hau ere, uste dut importantea dela, sozializatu. Ikastetxeetako esparru desberdinetan informazio emon. Gero aukera hori da bai, emaitzak aporet interpretatzea, ezta? Bueno, emaitza hauek atara ditugu, baina zergatik? Izango da guk egindako interbentzioen gaitik? Edo agian, ez? Agian emaitzoiek eman dira eskolaz kanpoko faktorek eraginda. Baliteke batean, ez dakit, etorkin kopuru handia etorri izan azken urteetan, eta horrek hankaz gora jarri dizkigu emaitza guztiak, izan daiteke, bai? Interpretatzea emaitzak, ea zergatiak izan den, ea guk egindako interbentzioek eragin dituzten emaitzak, ala ez, bale? Ondorio batzuk ateratzen dira, eta ondorio horiek gero dira lagungarri, urrengo 4 urtetako plana egiteko. Bale? Segurazki zuen berritzegunetako HNT-ek hause berau esango dizuete egiteko, bai? Bueno, Arrigorriagan egin genuen. Hau da, adibidez, 2 edo 3 grafiko erakotziko dizkizuet, ikusteko zer egin genuen, ez?
Hau da, indize orokorren evoluzioa, arrigorraren kasuan, baina, bueno, izan daitezke handiagoak, txikiagoak, hauek dira gure emaitzak. Ikusten da nahiko grafikoki zelan ibili garen ezagutzan eta zelan ibili garen erabileran. Bueno, nahiko errez ikusten den grafiko bat da. Bai, lehenengo inpresioan, erabileran apurka badirudi gorantz egin dugula zio zer. Bueno, ez dago txarto. Bueno, baina adibideak dira ikusteko, Edo ikasleen indize orokorren bilakaeran, ez? Bueno, zelan dabilen ikasleen esparroa, ja, konkretuago ikasleen esparroa, ez? Adibideak dira. Beste grafiko mota hau ere egin genuen. Grafiko honetan, ikusten da, atalka, 3 urteetan zelan ibili garen. Urdinez 2000koa, Granatez 2005koa eta Horiz 2009koa. Orduan, hor ja esparruka ikuste daiteke nahiko modu errezean, zelan gabiltzan. Aktetan, aktetan ja igual ez dugu ezer gehiago egin behar. Beitu, aktak ja 2000an oraindik ez, baina ja 2005an eta 2009an ja akta guztiak euskeraz egiten ditugu. Bueno, pues ya está, atal hau ahaztu dezagun. Bueno, atzera pausurik egon ez daiten, bai? Beti atzera pausurik egon daitezke. Zaindu atzera pausurik ez egotean eta guazen beste esparru batzutan eragitera, ez? Bueno, nahiko modu grafikoan eta harinan ikusten da nondi gabizen ondo, nondi gabizen txarto, zer... Bueno, eta horrelako grafikoak nahi beste egin daitezke. Excel erabili genuen guk, eta nik neuk egin nuen, beraz oso zaila ez da, lasai. Excelarekin nahiko erreza da, baina alegintxo bat hau egitean ikuste dut ondo dagoela. Gero informazio hori askoz beharrezago helduko zaie ikaslei, edo gurasoei, edo eskola kontseiluan aurkeztu behar baduzu, eta klaustron ere bai, klaustrokideak ere 6 minutuan daude ja, orduen grafikoki azaltzea importantea da. Eta grafikoik ikusita egin genuen hausnarketa moduko bat, eta lehenengo azterketa izan zen ikustea hori, lehen esan dudana, ez? Agian emaitz horiek errudun bat eduki dezakete, edo errudun bat baino gehiago. Gu izan gara, gure urteko planean jarritako ekintzen bidez lortu ditugu emaitz horiek? Edo agian ez? Eta gero ja, prozesuaren amaieran, atara genituen bebai oso labur eta oso, ondorio batzuk. Indargune batzuk topatu genituen eta ahulezi batzuk topatu genituen. Taula hau da 2005koa. 2005an ere egin genuen prozesu berbera eta 2005an atara ziren indargune batzuk, adibidez, dereduko ikastetxea ere, hemen tarte honetan, 2000tik 2005era gure ikastetxean A eredua desagertu zen. Ereduko matrikulazioa desagertu zen, dereduko ikastetxe bihurtu zen bapatean, eta horrek ekarri zuen onura bat. Klaustroak euskeraz egin genituen guztiz, aktak ere idatzi, hau da, euskeraz ezekien irakaslerik ezen egon bapatean. Beraz, hori indargune bat izan zen berez, dereduko ikastetxe izatea izan zen indargune bat. HNP onartuta egotea, gure ikastetxean, nahiko onartuta egotea orokorrean, ekoizpen idatzia garaia hartan 2005an nahikotxo lantzen genuen euskeraz, irakasleria ere gure kasuan indargune bat zen, beste ikastetxe batzuetan agian irakasleria lagungarri baino batzutan oztopo izan daiteke, baina gure ikastetxean ikusten genuen indargune bezala, eta ez? Gero ikasleak sartu genituen euskara batzuetan ere nahiko harin, eta Eta ahuleziak ere topatu genituen. Gure kasuan ahuleziak hauek izan ziren, zuen kasuan beste batzuk izango dira, bai? Gurasoekiko harremanak, erdera hutsean egiten genituen bilerak, eta hori izan zen ahulezi bat. Ikasleen horria 2005an kontratu ginen, ikasleen erabilera gelan ere ahulezi bat izaten ari zela, eta gero 2009an berriro baieztatu da. Ahulezi bat ez da bakarrik ikasleek ez dutela egiten euskeraz jantokian. Arazoa izaten ari da ikasleek ez dutela hitz egiten euskeraz gela barruan be, bai? Hori bai izan da ikusten ari garen bilakaera bat, ez bakarrik arrigorrega izatutuan, Tresna informatikoak ere arazo genituen 2005an eta Bueno, hori da, ondorio batzuk ataratzea. Ondorio batzuk ataratzea nahiko modu laburrean eta errezean, bai? Eta ondorio hauek, izan ziren gero, nolabait, abia puntua, urrengo 4 urtetarako
asmoak eta helburuak eta ekinbideak planteatzeko. Bai? Bueno, ez pentsa hau panazea danik, Ez pentsa, hau egiten baduzu edana konponduko dala, Guk egin duguna zuek egiteak ez du esan nahi, gero 4 urteko plana atrako zaizuenik borobil eta, marabila bat. Ez, bueno, ez da izango. Baina, nik uste dut 5 ondorio atraitezke honetatik. Zuzendaritza, klaustro edo eta eskola kontseilua edo beste estamento bat aurrean azalpenak emateko tresna ona da. Zuek klaustro baten aurrean eman behar baduzu azalpenen bat edo, holako tresna bat izatea lagungarri izan ditekela, bale? Ez branka berak baizik eta gero zuek hortik sortzen duzuen azalpen grafikoa, hori izan nahi dut, bai? Beraz, ikastetxean egin beharko zuen hausnar hori, bideratzea arrasten du, Eta gero zenbakiaren, ni zientziatakoa naiz, eta bai uste dut zenbakiak indarra ematen duela. Bai, gauza subjektibo batetik, gauza objektibo batera pasatzea beti lagungarria da, eta bai onerako edo bai txarrerako, baina lagungarria. Bai, ez da gauza bera klaustro batera joatea, bueno, eske gero eta txarrago gaude, eske gero eta, bueno, edo esatea ez behitu, azken 4 urteetan, erabileran 2 puntuko jeitxiera gonda, baina orain dela 8 urte igoera izan zen 10 puntu. Desberdina da, zalantzari gabe. Bai? Nik horrela bizi izan dute nire klaustroan, gutxienez. Eta eskola kontseiluan, gurasoei ere bai, ematea datu batzuko, beti ondo dago, bai? Grafikoa basaltzen diezu eta ikusten da, nolabait ikasleen egoera zein den, ez? Eta gero, igoerak edo jaitxirak azaltzean, azken 4 urteetan egindako ekintzak ebalatzuko aukera ematen du. Adibide bat, ez? Nik hartu dut hau azaltzeko hizkuntza paisaiaren indizea. Hizkuntza paisaiaren indizea izan zen 2000an 175, 2005an 183 eta 2009an 182. Bueno, 8 urte hauetan zer egin dugu atal hau hobetzeko. Hor, eskumaldean jarri genituen ze ekintza edo egin diren atal honetan. Nahiko atal erreza da egia esan, kontrolatzeko eta gauzak proposatzeko. Bueno, alderatu. Egin ditugun gauzak eginda normala da emaitza hauek ateratzea edo zerbait txartu egin dugu. Bai? Bueno, bada, beste modu bat gauzak hobeto aztertzeko, azken finean, bai? Hausnarketa hobeto egiteko. Eta gero bebai, hori bai, zenbakiak eta grafikoak eta agian ikastetxean errututako aurroitzi batzuk desmontatzen dira, ez? Bururatzen zeski bi, ez? Bueno, esan dezako, behitu, datu objektiboek esaten dute hain txartu ez gabiltzala, bueno, ez gaitezen izan hain pesimistak, bai? Edo agian datuek erakusten digute gure aleginak ez dira nahikoa, eta gero eskolaz kanpoko jarduerak eta erderaz dira, bai? Bueno, edo hau izan daiteke beste, bai, irakasleen ezagutza maila uste baino txarragoa da, ze pasatzen da hemen, bueno, izan daiteke igual uste dugu gure klaustroa marabillosoa dela euskara aldetik, eta gero datuek erakusten digute, ezetz, bai? Bueno, aurreritzi batzuk desmontatzeko ere baliagarria izan daiteke. Orain zuit daukatzen zaizue, bai? Nik egin nuen nire garaian. Honekin esan nahi dut ere zuek egin dezakezuela, hau da, eta egiten baduzu abendu garaian egiten baduzu hau, edo urtarrila garaian, gero urrengo pausuak errazago emango dituzuela uste dut nik, Beraz, zukua atera brankari, bai? Ez garrik asko, besterik ez.